Euskadin, Euskal Autonomia Erkidegoan, ba, osakitzako presupuestoa asko murriztu da. Beraz, Europan, gu gaude rankinean ia azkenengoan. Hau oso nabargarria da, azken finean ba, paziententzako ba, itxaron zerrendak luzeagoak dira, eta gainera ba, langileek nabaritzen dugu ba, kontratazio gutxiago dagoela, reestrukturazio de plantilla egiten ari direla, eta ba, temporalak eta ordezkoak ba, asko murriztu egin dira. Beraz, guk eskatzen ari gara, Eusko Jaurlaritzari, eskatzen ari gara, ba, gastu militarrak ba, gizarte eskubideen aldeko erabiltzeko. Hau da, ba, batez ere, ba, hemen gaude sanitateren alde, baina hezkuntza eta eskubide sozialen alde ere bai. Azken finean, gastu militarrak ez du gizartearen eskaerak betetzen, baina sanitatea, hezkuntza eta eskubide sozialak bai. Nolako murrizketak egon dira diru kantitateari dagokionez? Ba, Osakidetzan aurten 140 milioi euro. Lehen gu geunden bigarren postuan, estatuan. Eta orain gaude 8. postuan. Ze, klaro, langile gutxiago gaude lanean, aldi berean, larun batetan, ambulatorio asko itxi egin dute, eta murrizketa horiek azken finean egiten du gure kalitatea, gure sanitate kalitatea gutxitu.